Opa, atzaldeon, kaixo, ongitorrisek, ate ireki virtual honikera, nire izena Aitor Guridi da eta Arizmendi ikastolako lanbide heziketako zuzendaritza. Bai jakitea, 3 mailatan dagoela, oinarrizkoa, erdi mailakoa eta goi mailako zikloak dauz, berez, eta gu gara ikastola bakarra 3 zikloak dituena. Arizmendi ikastola, Baiarakoa zairienak ezautuko zuen, baina bestiok jakin Leintz Baiaran dagoen ikastola bat dela. Leintz Baiara barruan konkretuki dauz Arrasateko Horrixan, Aretxaletan eta Eskoriatzan, eta lanbide heziketa kokatuta dago Arrasaten, konkretuki Felixialekuko edifizioa. Lanbide heziketa jakin daizue, da beste ibilbide bat, eta ailegaulike batxillergotik joate zen bide berdina egin geike hemendik, eta universitatea ailegaulike edo zuek guruzuen. Arizmendi ikastolaren ezaugarri handixetakoa zein ja, entzun izango zaren, konfiantzaren pedagogiaren sortzailea. Eta batez, konfiantzaren pedagogia zer da? Gure gana datozenei, euren buruan gara. Euren bestiengan eta euren inguruengan konfiantza edo segurtasuna izaten laguntzen dauen pedagogia bat. Zein txudia parametroa? Gertutasuna eta pertsona erdigunien ipinitea nahi dauen hori lortzeko lagunduko dauen proiektu eraldatzaile dagoenetako. Zer dan lortu nahi duguna? Lortu nahi duguna da hori, gure gana datorren horri, akuratu orientau eta esango zein ibilbide bere helburuak lortzen laguntzia. Eta zergatik konfiantzaren pedagogian? Konfiantzaren pedagogian pentsatzen duguna da momentu honetan eta egiten ditugun bizitza modu honetan importante dalako konfiantzaren norberaren buruaren segurtasuna edukitzea profesional edo pertsona kompetente bat eta kooperatibo bat egitea. Eta gure helburuetako bat da gizarte bidezkoagoa, demokratikoagoa eta beharrak egoen gizartean guk nolabaiteko erantzuna emutia. Eta gure eskaintzak zeintzu dian, jakingo zuen eta izena be hortarako gongo zabein, baina nahiz da zuek izena emungo zuen aparte, jakin daizuen erdi mailan dauzkagula 3 ziklo, osasun arloan erizaintza laguntzailea eta osasun larrialdiak, eta gero daukagu mikroinformatikakoa eta goi mailan daukaguna da gizarte eta kirol animazioaren ikaskuntza. Ikastola kondizio izan dabe, uste duguna da, familia txiki bat gara lanbide heziketan, eta gure ezaugarrietakoa da gertutasuna. Nahiz da jakin nora nahi dugun ailegau edo zer nahi dugun ikaslearekin lortu, gertukoa gara, esperientzia handixoa dukago, lantaldea urte askotan doa, eta beti esatu dutzut, urrin begiraketan du edo helburura begiraketan du, baina modu txiki baten edo modu gertu baten egiten ditugu gauza. Ikaslearen, pertsonaren beharretara moldatzen gara eta egiten dugun lan hori behari egokitute izaten da. Lanbide heziketa zer ezaugarri bat baldin badauko da praktikoa dela eta gurea be holaxe da. Gero baita, urteetan egin ditugun harremanekin eta hola, inguruko elkarte batzukin eta harremana daukagu eta eurekin lan praktiko hori aurrera egiten dugu. Eta garrantzitsua, aurre matrikula egin, horrek ez duzu esertara lotzen edo ez duzu esertara konprometitzen. Fetxak, irakasleak gero esango zuen berriro baina jakin daizuen ekainaren 1-tik ekainaren 19 aurre matrikula. Eta gero listak irtetzen diezenean, uztailaren 13-tik, uztailaren 17. Apa, oin zuek aukeratutako zikloaren ardura honekin utziko zaituzten.